Kaixo zinemazale, hauxo duzue Zurriolako Butaka Donostako zinemaldiaren euskarazko telebista saioa. Dakizunez, berria, irutsuloko hitza, gaztezulo, zinea ataria eta Hamaika telebistak elkarlanen osatzen dugun programa da. Gaurkoan, irailak 23, larunbata, zinemaldiak bigarren eguna bizi du eta guk ere erritmoa hartu nahi diogu, baliabide eta arazo guztien gainetik, seguru gaudelako gaurkoan, edukia interesgarri izango zaizuela. Izan ere, Handia filma izango dugu protagonista eta filmaz ariko gara bi zuzendariarekin. Aitor Arregi eta Jon Garaño dira zuzendariak, laster izango ditugu gurekin eta luze zabal hitz egin nahi dugu zer nolakoa izan den bere prozesua eta noski, estrainatzen dela eta badakigulako oso urduri daudela. Bestalde, beste kontu batzuk ere izango ditugu. Miren Manias, zinema ikertzailea gurekin izango da, askotariko gaiez hitz egiteko. Ikerketa nahiko interesgarri egin du euskarazko zinemaren inguruan, baina Eskozian ibili da, denbora luzea, handabil lanean, eta horretaz eta bestelakoetaz hitz egingo dugu berarekin. Eta gaurkoan bai izango dugu kritikarien solasaldia, dagoeneko martxa hartu diotelako aste luze honi, eta gurekin izango dira Amaia García blogaria eta Mikel Zumeta zinea atari digitaleko kritikaria. Hori dena beraz gaurkoan, eta hoberena dugunez, has gaitezen zine maratoiarekin. Sail ofizialen izango dugu Handia filma eta noski, dakizuenez, euskarazko film bakarra izanik, beti bezala azpimarra egin nahi diogu, merezi duelako, eta baita ere, ikusteko ea loreak fenomenoa ezagutu genuenez, hemen jorratu genuenez, ea Handiak zer nolako ibilbidea egiten duen gutxienez, Donostiako zinemaldian. Horri buruz hitz egiteko, noski gurekin ditugu bi zuzendariak, batetikan Arregi eta bestetikan Jon Garaño. Kaixo biei eta ongi etorri. Eskerrik asko, kaixo. Bueno, nik hasieran aipatu dut oso urduri zaudetela, ez dakit egia den edo ez? Egunan arabera eta momentuan arabera. Aitorek esaten du montaña rusa moduko badala hau, emozioen montaña rusa bat, batzutan pozik gaude, ilusioz, beste batzutan urduri, kezkekin. Momentu hortan, ni nahiko lasainago eta ilusioarekin, baina agian hemendikan ordu erdira naizola izango. Aldatzen doan zerbait da. Zu lasaiago, Aitor, edo urduriago agian Jon baino? Oin lasai nago, baina ez dakit, ez dezuleko nahi asko pentsatzea, ez da, gure lan egin jau. Eta, bueno, esan du nahi honek, hori, atzo adibidez Donostia iristen, etxetik irten nintzanean, ondo lasai. Donostia iritsi nintzenen, berz larritu nintzen pixkat. Nabaritu zenuen, ez? Etorri nintzen hona, eta, bueno, ja orduan berz lasaitu nintzen. Eta biharko ikusiko doa, segiton. Hala ere, pentsatu dut, estrainalerako gogotsu izango zaretela, badelako garaia erakusteko, lan bezente eman dizuen filma. Bai. Momentua iritsi da, jazta batzera bueltarik, ezta? Eta egia da, denbora asko pasa dugula pelikula hau lantzen, lan handiak eman dizkigu. Eta egia esan, hainbeste luzatzen da prozesua, baita ere pentsatzen dezula estrenoren momentua ez dela iritsiko, ezta? Beti zaude oraindik denbora dago, eta egia esan pelikula bukatu dugu eren egun. Orduan, badakagu jendea pelikula erakusteko gogoa, baina berriz ere, baita ere, beldur batzuk ere baitugu, zergatik. Baina era berean, nik uste, behin pelikula erakutsitarakoan, hor ez dagoela zereginik, hor argi eta garbi bukatu da hau, eta orduan gauzak beste era batean ikusten hasiko gara. Zu Aitor, berriari eskainetako elkarrizketa batean aipatu zenuen, filma hau egitea zorakeria bat izan dela. Zorakeria? Zer nolakoa? Zorakeria ederra, batzuta beste atzan zorakeri, beldurgarria, baina bai, zorakeria bezala definituko. Alde batetik, egin behar duzu historia bat, kokatzen dena mundu batien ez dana existitzen, 19. mendia. Guk horretan ez gaude ohituta, hori egitera ez gaude ohituta. Beste herrialde batzutan agian bai, ez? Agian gabe. Hortaz gain, erraldoi bat da protagonista. Ez 3 edo 4 minutu irtetzen den sekuentzia batien, baizik eta protagonista da, bera nahiarekin batera. Eta erraldoi bat inin behar da, eta gaina erraldoi errealista bat. Eta gero bidaiak, eta dekoratuak, jantziak, eta guzti hori, eta gaina hainbat urte jasotzen duen historia bat, horrek daukan komplikazioekin forma emate aldera, eta guzti hori bai, hasiak gidoitik, gidoitik hasi, prozesu aurre produkzio, eta gero postprodukzio guztian, ez? Beraz, askotan komentatzen dugu, ziurrenik, baina inusientzia pixka bat izan genuen,
eta ona da, ze bestela asko pentsatuta egualetzen duen saltoik egingo ez. Baina, bueno, aldi berien bagenekien zertan ari ginen sartzen gutxi gora bera. Zaldiak adibidez, eta ontsa etortzei burura, zaldien asuntua, zaldiak uste dituzu pelikula batzutan, eta, bueno, ematen du aktore bat gehiago gala, ez? Zenbat aldiz ikusi ditugun, ez dakit, westerretan eta ez da, ez bat, 100 zaldia egian, bat, kontuatzen zagero rodajien, zaldiekin zabiltzanean, zelako komplikatuan. Haka, hori, guk hemen ez daukagu haindik esperientzia, nik bentzat esperientzia hori jakiteko ze komplikatua zen, adibidez, diligentzia bat, bide batien buelta ematia eta go berrez nahi zenun lekura joatia beste toma bat egiteko. Gauza guztiek, hilen dute hau izatia zorakeria. Zorakeria bat. Zuek jarretu baino, ideia berez, zeren prozesua, bueno, jakina da, hasi horretikan, urte askoko lana dagoelako atzean, komeni da argitzere ideia zeinena izan zen, ez? Zeren, bueno, Altzoko erraldoiaren, bueno, historia hori izan ezakegu gure imaginarioan, errealista delako, baina noski ideia auki behar da hori zineman eramateko norena izan zen? Bueno, egia esan, erantzunak truko daka, edo, bueno, esplikatengo dut. Bueno, nik, betidanik, aspaldidanik, Moriartyn behin eta berriz komentatzen nahi nula Altzoko handiaren inguruan pelikula bat egin. Eta hau da, txikitan San Telmo museora junginalako ikastolarekin, eta niri hori buruan gelitu zitzaidan, ez da? Gauza horiek ikustea, zapatak, aulki erraldoi hori, grabatu hori, bastakit oso personaje misteriotxua irudituko zitzaidan, eta gero zine egiten hasi nintzanean, baita ere pentsatuko nun, zinematografikoa ere bazala, ez da? Eta urtero hauei komentatzen nien, nahi nula pelikula bat egin horren inguruan, eta ja, kasi gag bat bihurtu zen, ez da? Gurek, ideiak guatatzen ditugu, batipat urtean behin, eta brainstorm bat egiten dugu, urtean zehar pentsatzen dituzu idoiak, eta gero, maiatzaldera edo egiten dugu lako bileratxo bat, eta nik urtero bilera hortan Altzoko handiaren inguruan pelikula bat egin nahi nula esaten nuen. Eta, bueno, behin, pixkat hobeto prestatu nun, nire aurkezpena, hauen aurrean, eta aukera bat eman ziaten zerbait idazteko. Esan, venga, saiatu zerbait idazten, tratamendu bat edo, eta ikusiko dugu. Eta nik uste, entrevista batean edo esan dut, loreaken hasi ginela, baina gero konturatu naiz lehenago zela, ordu nik uste, el metodo Arrietaren produkzioan ginela edo, eta ez nuen ezer idatzen. Baina kasualitatez, gurekin batera pelikula asko egin dituzten irusoinekoei iritsi zitzaien Altzoko handiaren inguruan gidoi bat. Gidoi hori Andoni de Carlosek idatzi zuen, gidoia ja idatzita, ez nahet ehun horriko dokumento bat, ez neria bezala, 10 horri zirela. Eta, Andoniren asmoa zen animaziozko film bat egitea umeentzat. Ez zakan zer ikusirik gurearekin, baina personaje berdina zen eta gauza interesanteak ikusten genituen animaziozko gidoi hortan, ezta? Andonikin bildu ginen, ezagutzen genuenez, Andoni de Carlosekin, eta kontatu genion zeintzan gure ideia edo gogoa, eta berak pixka pentsatu zuen, eta lehenengo gidoiaren bertsioa berak idatzi zuen. Hortik aurrera, askotzez bertsio gehiago egon dira, ez dugu esango zenbat, lotxatu egiten gara. Eta gutxi gora bera lauen artean edo? Eta, azkenean, Aitor Arregi nik eta baita ere Jose Mari Goenak, Andoni de Carlosekin batera. Orduan, lauen artean idatzitako gidoi bat izan da. Berez, gidoiari hainbat buelta emango zenizkioten, prozesua berari ere bai. Ez dakit, bazarete oso zaleak historio bat adelikatzerako orduan, aipatu duzu bersio asko egin zen dituztela. Erresa izan da, ez da filmaz dugun kontatuko, baina erresa izan da azkenean pixka bat gidoiz gidoi, eman dituzun urratxo horiekin emaitza zinemara eramatea. Komplikazio asko egon dira. Ez da erresa izan, guk gidoia, gure editoreak Loganek esaten dago, gidoia ez da amaitzen filmatzen duzunean, edizioan gidoiaren beste bertsioa dator eta beste bat, ez da. Guk ere hola ulertzen dugu prozesu guzti hau, eta batu ezkero hasierako papereko bertsioak eta gero edizioko bertsio, angozian ez dakit zenbat bertsio, ez dakit pila. Orduan, prozesua zentzu horretan eta, komplikatu izan da, ze askotan inbiar duzuna da, gauza batzuk renuntzia, alde bate hautsi, ikustezununa funtzionatezuna
igual paperian, gero irudian edizioan funtzionatu dezake, baina era autonomo batian, ez igual bere osotasunean, eta horrek mina handia ematen du, ez da, estena hau asko gustatzen zait, baina moteldu egiten du, ez? Eta hori da, azkenien beste bertsioak gehiago idaztia, ez? Orduan, zentzu horretan izan da nahiko zaila, eta gero baita daukan estiloatik historiak eta daukan, izango genuke, epikotasunagatik, aunque guk beti izaten dugu bian egin historia intimoa bere badala, beti dago asmua baita pixkak oreka hori sortzeko, ezta? Zan terreno bat, guetzat etzana ezaguna, ez? Batian hori ara juten dira, eta oin bestea juten dira, eta hor irekitzen da bide bat, eta gero beste bat, eta zaila kontrolatzea, ez? Eta hori, horrekin egoista izan behar zara, Telmos nalek izaten du askotan ez, historiakin egoista izan behar zara, saiatu behar zara, ez zu nahiko zenukena gustatzen zaizun hori, baizik eta historiak izaten dizun horretara modatu, ez? Ze historiak badauka bere bidea, eta batzutan inkluso diktadura da zuetzat, nik ez nuke nahi hortik, baina eta zorionez, taldian eztabaiden bitartez horrek moteldu egiten du, baina aldi berian indartu egiten du. Ez dakitzu da, motela gozoaz, baina norabidea seguru da. Eta gure kasuen hola izan da baita. Aipatu dugu oinarrian, Jose Joaquin Eleizegi atzoko erraldoia duela, baina, bueno, jakin nahi dugu, historia errealetik eta asmakizunetik zer duen alegia. Saiatu zarete bien arteko zerbait egiten, zer nolako izan da, behintzat errealidade hori, edo behintzat gure historia hori, egokitzea zinemara. Bueno, pelikularen tesietako bat ere hori da, azken finean, ezta? Zene kontatzen duen historia eta zer kontatzen duen, eta zer iristen zaigun eta zer hartzen dugun guk errealtzat eta zer ez. Eta pelikulak berak hori egiten du, jokortan sartzen da norbait esateko, ezta? Guri, pelikulari buruz hitz egiterako orduan, jendearekin, jende asko ketzun ezagutzen, Altzoko Handia, beste batzuk ezagutu bai, baina uste zuten ez zela existitzen, pertsonaje mitologikoa zala, bestatzuk ezagutzen zuten, baina asko ziren uste zutenak mitologikoa zala, ezta? Eta horrek zer pentsa ematen dizu, ezta? Noiz pertsona real bat bihurtzen den mito edo jende askorentzat pertsonari ez da inoiz existitu, ezta? Eta berari buruz dagoen informazioa ikusita ere momentu batzean duda ere egiten duzu existitu den. Ze ez dago hainbesteko informaziorik, naiz eta orain, bueno, hasi diran gauza gehiago azaltzen eta bueno, horrek guri plantearazten zizkigun gauza ideia oso interesgarriak film baterako, ezta? Eta filman bertan hori bi eratan gertatzen da. Bat, esan duten moduan guk egiten deguna, baina era beran barruan pertsonaiak prozesu hori biziko dute, ezta? Nola, bueno, errealak ez diren gauzak ikusten joango diren, deskubritzen joango diren. Askotan, bueno, saltzeko. Beste atzutan, batek esaten duna, besteari esan eta besteari basan transmisioan deformazio asko gertatzen direlako, ezta? Eta orduan, azkenan gure pelikulan zer dan egia eta zerrez, honena izango da, jendeak pelikula ikusten duenean, interesatu izan bazaie, iturrietara jotea da ikustea zer asmatu dugun eta zer. Gauza asko daude benetazkoak, eta gaina adibidez, momentu batean Madriden daude, eta egunkari bat irakurtzen du pertsonaietako batek. Bertan azaltzen den egunkari hori, pelikulan, hori da garaiko egunkari baten replika esaktua. Eta egunkari hori erreala izan arren, bertan kontatzen dena, ez da egitazkoa. Ikusten da, ja, eta baita ere Miguel Joaquin berak kexu da, ezta? Eta orduan, bueno, horrelako joko asko daude pelikulan. Bai aipagarri dela, filman, nolait protagonistarekin batera handia bera dela, Martin Anaia ageri zaigu, eta bere pertsonaiak, bueno, indar nahikoa du filmean. Zergatik nahi izan duzu azpimarratu baita ere bere pertsonaia zeren, bueno, hildo bada filmean. Bueno, eztabaida eterno horietan, askotan irtetzen pixkat behar hori apurtzeko biopik formatuarekin, ezta? Ez izatia personaje baten bizitza, gorakada, beherakada eta punto, ez? Horrekin apurtu egin, ez? Usten gen, esparru previsible batien sartzen ginala. Eta gaina jendeak hori espero zuen, hitz egite zuen izuen, horri buruz egin behar dezu eta baita ikusten genuen, batzuri gustatu bai, baina beste atzuri igual pixkat be, nolabait ikizutela, esate dutena, ez? Aurretik ikusi eta igual ja interesado pixkat jetxi. Orduan, alde batetik da, estrategia narratibo bat, ezta?
ez dugun asmatu guk, ze beha nahia behakin ibili izan, eta lagundu egin zion, eta guk garbi ikusten genuen hori hasieratik on behar zela hor. Eta da estrategiat, pixkanaka, lehen komentatzen genuen prozesuen indartzen joan dana. Guk hasieran, bai ikusten genuen hori izan behar zela epizentrua, baina denboraekin indartzen joan da. Gustatzen zitzaigun hainbat kontzeptu edo baten zitulako, ezta? Alde batetik, anai bat eta bestian arteko kontrastea asko gustatzen zitzaigun, bat, Martin ausartagoa da, mundu berrira irekiago dago, Joakin pixka konserbadoreagoa, beak ez du nahi bere lekutik irten, baina paradoxikoki Joakin aldatzen ari da, ezta? Beak nahi edo ez aldatzen ari da, hasten hasi da, ezta? Eta hori azkenian, kontzeptu bat ere asko gustatzen zitzaiguna, ez? Garai horretan, komentatu Jonek, ezta? Pixkat, mundu zaharra, mundu berria, hor zegoen nola pixkat tensio hori edo, ondo aragitzen zuten bi pertsonaia hauek, ezta? Eta zentzu horretan, gustatzen zitaigun baita, Martinek eman alzun begira da, ez? Joakinen inguruen uste dugu, baita referentzia batzuk eta guk hartuta eta beste pelikula batzuk, azkenean hemen iturri ezberdina dituzu eta ikustezuz nork egiten duen ondo, eta saiatzen zara pixkat, zure esparrura ekarritea, baina saiatzen zara pixkat, esaten horrako zerbait bideratu beharko geneke gurean, ikusten genuen hainbat pelikula zeudela jolaste zutena pixkat horrekin, ezta? Personaje famosuari kendu tentsioa eta jarri horrela ondoko bati. Eta agien horren begirik da mamitxua eta berazgarriko esan lehike. Eta gero hortaz gain, baita, Martinen begira da mitoaren kontzeptuan, Jonek esaten da transformazioa, deformazioa guzti hori, Martinen begira da askoz gehiago laguntzen digu, eta esango eke Joakinen erraldoiaren zeatik, Martinen berek asko gehiago laguntzen digu realidade hori nolabait ikusten, ezta? Eta, hori da beste hainbat kontzeptu batik, usten genuen, realidadeak horra eraman zigun baita. Ikusten genuen Martin izan behar zela Joakinen beste ifrentzua da, ezta beste aldia. Gustuzko aipatu duzu eta oso interesgarria iruditzen zait mundu zaharraren eta mundu berrian arteko talka hori, ez? Jakina dela, gogoan hartu behar dugula ze garaitan dagoen egokitua filma, Euskal Baserria ageri zaigu, gerrak duen eragina ageri zaigu, eta baita ere mundu berriarako bide hori ere ageri da, ez? Kontraste hori jorratu alizatea eta ondo islatzea nolakoa izan zen? Buelta asko eman zen izkioten, zeren hori bai da kontzeptu bat oso indartsua filmean. Bai, hori da zerbait baita ere deskubritzen joan ginena, ezta? Konturatu ginen, Miguel Joakin Eleize gain famatua izateko beharrezkoa zela mundu berri bat. Hau da, mundu bat, non derrepentean jendeak negozioak ikusten ditu, baserri giroa alde batera utzi eta azten dira beste begi batzuekin mundua ikusten, menpekotasunetik batzuk atera nahian, iraultza frantsesan hasten dena, eta batik bat 19. mendean estanda egiten duena. Eta, karo, gure kasuan, gure historiaren kasuan, hor daude bi faktore, batetik baserriaren aldaketaren hasiera, nolabait esateko, eta bestetik, eta batik bat, gerra karlistak. Ez da, gerra karlistak azkenean dira bi korriente horien, bi mutur horien arteko tirabiren emaitza, ez da. Euskal Herrian gertatu zirenak, baina baita ere beste hainbat lekutan, ez da. Eta, karo, guretzako oso gizarte interesgarria zen, dramatikoki ere joko asko eman zezakelako, ez da. Bat da guri interesatzea, baina baita ere erabilgarria izatea pelikularako, ez da. Pertsonaiei beste izara bat ematen die, beste pentsamendu bat, kokatzen ditu leku eta garai batean. Baina, guretzako gaur egun asko hitz egiten ari gea, edo asko entzuten da, aldaketa momentuak bizitzen ari garela. Batik bat Brexit azala, Trump, Frantzian, hainbat herritan aldaketak gertatzen ari dira, eta hau dana aldatzen ari da, ezta? Eta nolabait, badu oihartzuna
gure pelikulan ez eta 19. mendean izan, badu gai hartzuna gaurko gizartean, edo hori pentsatu nahi izan dugu. Halege, iraganetik gatozela, ez? Iraganetik gatozela, bai. Zalantzari gabe. Pertsonaietan sakonduko dugu orain, zeren badira bi nagusi, aipatu dugun Martin batetik, Joseba Usabiaga aktorearekin, eta bestetik erraldoia bera, Joakin Eneko Sagardoirekin. Biek islatzen duten lana, bi aktoreen lana bera ere, bi pertsonaiena, nola deskribatuko zenukete zeren, zuk aipatu duzu bi aldeak direla ere bai, ez? Eta baita ere lotzen dituzuen mundu zaharra eta mundu berriarekin. Nolakoa izan da bi aktorekin lan egitea eta gorpuztea bi pertsonaia erreal horiek, hainbat balorerekin bakoitzak. Hor fase ezberdina daude, ez da alde batetik paperean edo eman pixkat aipatzen ari garen balore eta ez dakit, azpitestu hori edo, tramaz gain, eman igual pixkat bakoitzak representatzen duena eta bakoitzak egin dezaken ekarpena, ez da. Hortaz gain baita ikusten genuen izan behar zela persona haragizkuak, ez da? Gertukoak nolabait edo ulerkorrak, ez? Pixkat bere miseriatxoekin, bere, ez dakit, handitasunekin aldi berian. Beraz, izan behar zen baita erlazio psikologiko bat, ez? Eta hor, uste dut nahiko eroso sentitzen garela. Aurreko pelikulatan Jonek eta Josemarik egin jako loreak, Larogeik egin ditugun dokumentaletan da, bai jo dugu hortik asko, ez da? Pilimat bilatzera, psikologia karga hori edo gotea hor, ez da? Ulertzea personajia, da gainien egotia, eta behaik eramaten dutelako historia, ez? Eta gero, behaikin lan egitea izan da gauza bat, intensoa eta ederra aldi berian, uste dut biak dana eman dutela, ez bakarrik behaiek, baita Inigo Aranburuk, Arzadunen egiten duenak, Aia Krusek eta Ramon Agirrek, bakoitzak ekarpen gure ustez nabarmen egite dute historiai. Eta izan zen prozesu bat, intensoa, azkenien erlazio psikologiko batek hori eskatzen dulako, ja fizikoarena eta, Enekok sakontzen du gehiago horretan, ez da, baina noski izan zela kriston jipoia Eneko batentzat, ez da, erraldoiaren sorkuntza hori eta ana. Baina oso lasein geunden ikusten genulako, kontrolatzen zuela eta izela dana emuten, ez da. Eta zentratu ginen hori, asko erlazio horretan, eta pixka behiri ulertarazten zer behar genuen behain erlazioetik, ez da. Eta oso ondo harrapatu zuten, bai Josebak eta bai Enekok, oso ondo ulertu zuten historiak gure ustez behar zuena, eta zentzu horretan oso eroso izan zen behekin lan egitea, eta gaur egun ere behekin lanean ari gaela, pelikularen promozioan eta prentzaurrekoa, eta guzti hori berdin gabiltza, oseak. Izan esanik ez bi aktore on direla eta filmak azpimarratzen duela beraien lana. Bai, dudigabe eta gainera etzan lan errexea beraiena. Enekoren kasua, erraldoi baten egin behartzun, eta bera erraldoia etzen. Orduan, egia da guk truko batzuk erabili ditugula hori irudikatzeko, baina hori baino askotzez importanteagoa da aktoreak ematen diona personajeari. Azkenean mugitzeko era bat, begiratzeko era bat, jakina, Enekok ere baditu, itxura fisiko badauka, guretzako importante izan dana, ezta? Baina, Eneko benetan sartu da erraldoiaren izaeran, gure ustez, eta importantea zen, ez izatea erraldoi bat, batzutan esaten da erraldoia, atzeratua izango zen, edo tontua, inoxentea, momentu batzuetan izan daiteke, baina errealidad deskubritzen da joan enean, berare aldatzen joango da, ezta? Eta aldaketa horiek eta forma ematea bere argilunekin aitorrik zaten bezala personajari, ez da erretxa eta Enekok lortu du. Asko sartu zen personaian, eta nik uste hori pelikulan nabaritzen dela. Eta Josebaren kasuan, Joseba da begira dagoen anaia, ezta? Eta nolabait, mundu berri horrekin txoratuta dagona, ezta? Anaiak ere bere giro dramatikoa ere oso importanta da pelikulan, ze era batean hasten du eta oso desberdinan bukatzen du, ezta? Eta hori egin behar du, jendea gehiagik konturatu gabe prozesu desberdin horietatik pasatzen ari dela, ezta? Ze presentzia handia du pelikulan, baino ez da presentzia kontua bakarrik, baizik eta da nolabait izate hori, pertsonalitate hori transmititzea aldakorra den pertsonalitate hori trasladatzea ikuslari, ezta? Eta nik uste Josebak
oso lan zaila zuela, momentu askotan adierazi behar duelako pentsatzen duenaren kontrakoa, erakutsi behar duelako baiz ere pertsona mugatua dela, naiz eta berak ikusi ez dela, hau da, berak ez dizkio muga jartzen bere buruari, baina ikusleak ikusi behar ditu mugatua dela, eta hori transmititzea ez da erresa eta nik uste lortzen dula. Ez dugu noski gehiagik esan nahi filmaz, baina bi pertsonaiak etengabe egokitu behar izaten dira gertatzen zaien horretara. Zuek ere oso egokitze zaleak zarete, gauzai buelta asko ematen diezuenak. Zuek ere egokitu behar izan zarete etengabe film hau osatzerako orduan? Bai, gu eta taldea bere orokortasunean, bere osotasunean hau esan da. Produktoreak egokitu behar zen dira realidadera behik nahiko lukete lehenago amaitu, normala moduan begira gehiago pixkat, amaitze data horretara, baina aldi berian oso tratu hona jaso dugu, askatasuna eduki dugu, eta gu hor irusoinekuekin ez da, oso sentidu gara. Eta taldiak baitia, taldiak orokorrean taldiak lan itzelain jau, departamentu bakoitza guztiot ikusleguak pelikula gustatuko da edo ez, ikusiko da bakoitzak zea ingo, baina uste hor ikusleguak onartuko duela. Faktura. Dagon lana atzian, ez da. Eta egokitzia guk, guri tokatu zaigu egokitzia, polita izan da, gogorra izan da prozesu, baina baita polita ikustia nola zu ere egokitu behar zaren pelikulak esaten dizun horretara, nik nahi nun kontzeptu hau landu, baina ikusten dut kontzeptu hori desagertzen ari dela eta beste hau honek indar hartzen duela, eta igual hemen joan behar dugu, eta ondo dago ikustea baita ez dela kontua jende asko pentsatzen demuan itxiak idoitik, ez? Eta pelikulan momentu batian hori guztia egiten dute, hori da kontzeptutako bat, aldaketak lotuta egokitzea zer da, ona edo esain ona, ez? Galdera horiek gustatzen zaizkigu sartzea gure pelikula da. Filmean efektuak sartu behar izan dituzue, efektuak daude, aipatzen dizuen faktura horri buruz ere labur badari itzein nahi genukelako. Nolako izan da horiekin lan egitea efektuena, zeren akaso, beti ere nahi balien badiozu eman kolore bat, nahi baituzu lortu truko horiek aipatzen zenituen lehen oion, akaso zuentzako mundu berri bat ere izan da? Bai, berria izan da zentzu batean, ze adibidez, jende asko ez daki, baina loreaken efektu digital asko daude. Eta hori, Nacho Sainzek, berak intzitun loreakeko efektuak, irusoineko postproduzio ardura duenak, eta bete esaten diot, ze injustua dan mundua berarekin, ze inorrek ez du hitzeiten loreakeko efektuetaz, ezta? Adibidez, garabietan hortzauden kabina horiek berak jarritakoak dira, edo kromak, edo euri pila bat berak egindakoa, eta hori dana ez du inork ikusten, ezta? Eta azkenan guk ere pelikula honetan hori nahi genuen. Nolabait, ez oso ikusgarriak izatea, nolabait esateko, efektu horiek, baina jakina. Oso situazio desberdina da, ze 19. mendean daude eta jendeak badaki gauza batzuk aldatu behar izan ditugula kaleetan, ezta? Edota erraldoi badat daukagula pelikulan, naiz eta gure aktorea erraldoia ezten, orduan ez dago konparatzerik, ezta? Baina hor, gogoratzen naiz hasieran hor dudatan gabiltzanean nola gauzak egin eta ez, efektuetako ardura honak bi gauza esan zizkigun. Bat izan zen, zailtasun handiak zituela pelikulak, ze gauza bada 2 minututan egitea, 2 minututan azaltzea erraldoi bat, edo pelikula guztian azaltzea, hori ja zailtasun handi bat zala, eta horre esan zion, hausartak zarete, holako zerbait esan zuen. Eta beste gauza esan zuen izan zen, saiatu alik eta gutxien pentsatzen efektuetan. Hortarako ere gu gaude. Gero hori ez da betetzen, baina lasaitzen zaite, ze esatezu, guazen pelikula teitera eta gero ikusiko nola ingo ditugun gauza guztia hauek, ezta? Eta hori horrela izan da ere, lasatzen zaitula prozesuan, behin filmatzen zaudenean, egunero azterketa bat pasatzen egongo bagina bezala sentitzen genuen erraldoiarekin batipat. Ze batzutan gauzate funtzionatzen zuen, beste egun batean beste zerbaitek, eta orduan etzegon beti eta edozein momenturako funtzionatzen zuen truko bat, ezta? Orduan, uste egun honean gutxi gorara kontrolatuta genula, azken aurreko egunean,
hor Inglaterrako, bueno, Kosmorama izeneko areto batean egon behar du gure Joakinek, eta hor plan orokor bat egiten dugu, eta ez du funtzionatzen guk uste genuna, eta zagen, bueno, uste genuna, baina gutxiago kontrolatzen dugu. 8 aste pasa ditu gorroatzen, eta bendikan ez dugu kontrolatzen. Orduan, bueno, horrela izan da, pixkat. Azpimarratzeko datua da, euskarazko filme garestiena dela handia. Arduratzekoa da edo iritsi behar zuen? Bueno, iritsi behar zuen ikuste dut, ezta? Azkenengo, 10-12 urtietan eta ate bat ireki zuenetik haupatxe bestek, hemen hainbat pelikula egin dira eta egiten nahi dira, eta ustak geroz eta oparo gala esango genuke, eta pelikulen profilak ere desberdinak dira elkarrekiko, eta hori oso ondo dago, eta pelikula garestiena edo ere egon beharko zan, ezta? Noiz baiten, eta igual etorriko hemendik urte pare bat da beste bat, oraindik zeekin duna. Guk beti izaten dugu, pixkat beste behin, Telmo ematen du behala gure maixua eta izan da batian gauza batzutan, ezta? Telmo esnalak izaten duna. Beha izan, kasu honetan zuzendari laguntzaile gure filmaketan, eta behar izatuzun, eske pelikula hau, zuek izango zen nahi desuna, garestia, hau oso merkia da. Nahi desuna kontatzeko, diru gutxi daukagu. Beste leku batzutan, bikoiztu irukoiztu ingo luke aurrekontua. Eta hori ikusten duzu eguneroko arazoetan, ezta? Estrak ikustu dituzu batzuk, baina igual pelikula nahi bezala kontatzeko begio beharko dituzu, edo bidaiak hemen moldatu behar zara, agian joan behar ideal izango zenien beste nun baitera joatea, eta batallak berdinaz. Orduan, zentzu horretan hori ere pixkat erlatiboa da. Bai da egia, ordea, euskarazko pelikula batek gaur egun lortu dezaken finantziazio topea lortzen duela. Ate guztiak jota, ate guztiak asota, loreak esker, hein handi batian, loreak asko lagundu digu konparazio kontu hori eta hor dago beti, ez da, baina jente asko galetzen dugu, presioa, tal, bai, presioa hor dago, baina handia egin edo beste batin, guztiz desberdina, loreak egin konpatuko zen normala moduan, orduan, presio hor dago, baina loreak eskerrak eman behar dugu, lehen irekitzen entzien atiak, edo gutxixiago irekitzen zianak, oin ireki dialako pelikula nintzat. Bai, zuek azpimarratu duzue, hain justu loreak esker ate batzuk ireki direla. Hor, bai galdetu nahi nizuen, ja bukatze aldera, noski, konparatu dezaketela, aipatu behar dugu filmak ez direla inolaz ere berdinak, beste kontu bat dela, baino ezberdintasun horretan gerta daiteken gauzetako bat izan ahal da sail ofizialan gutxienez zerbait eskuratzea? Ez da egit. Nik denaren gauza bat gehitu nahi nuen Aitorek esan duenari. Hein handi batean baitere pelikula egin ahal izan dela, baitere batetik jakina produktorek ate guztia jo eta diru iturri importanteak lortu izan dituztelako, baina baitere talde teknikoak zuena, baino gehiago mandulako. Ez da implikazio handia izan dute eta oso importantea da hori guretzako eta oso eskertuta gaude. Jendeak oso berea sentitu du pelikula eta batzutan gustatuko litzaieke beste 3 pertsonekin lan bat egitea eta bakar batekin du eta horrelako gauzak eta hori ere aipatzeko dela nolabait zentzu baten pelikulare finantziatu dutela, nahiz eta oso presupuesto handikoa izan, ezta? Eta loreakei buruz, guk atzo esaten nuen beste elkarrizketa batean, niri esaten badiate, loreak bezala, atako dela handia zinemalditik, oantxe firmatuko nuke. Ze etzun inongo saririk jaso, baino publikoaren arreta jasozun, gero nahiko jende juntzan zine areto komertzialetara pelikula ikustera, horren ondoren Goya serietan egontzan, Euskarretako kontu hori, eta nik uste oso ibilbide polita egin zula. Orduan handiak hori egiten badu, ez legoke gaizki. Baino egia da oso pelikula desberdinak direla. Eta orduan oso litekena da bide desberdinak egitea. Eta guk hori behintzat asumitua dugu. Eta zentzu hortan, presio pixkaterek entzen diogu gure buruari, esan ez bezala. Bueno, pelikula desberdinak direnez, bide desberdinak ingo dituzte. Eta behar bada, batzuei loreak ez zaien gustatu, iguala gustatuko zaie, edo eta, bueno, jakintzazu, ezta? Orduan, guretzako ere, presioak entzeko modu bat izan da, desberdina dan pelikula bat egitea. Aipatu dugu bihar estrenatzen dela, aipatu dugu ere, 30 jakingo dela ea zerbait eskuratzen duen, ikusiko da, hori behintzat opa dizuegu neurri batean, eta gerora gogorarazi behar dugu urrian estrenatzen dela zinema komertzialetan, hori bai azpimarratu nahiko genuke.
Estrenatuko da urrian 20an. 20an. Aurre estrenaldiren bat egongo da aste horretan, normala moduan eta hola. Baina urrian 20an estrenatuko da, eta bueno, gomendatzen ditugu danak Noski. ikustea. Gauza bat zinemaldia da, eta bueno, zinemaldian aukerak egongo direlako, baina, bueno, jakin, zineman ere ikusteko aukera dagoela, eta beraz hori urrian 20tik aurrera izango da. Ba, Jon Garaño eta Aitor Arregi, eskerrik asko guren izateagatik, urduritasunez ez zaudetenez, horrela jarraitu, eta bihar alde zuen neurrian gozatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko.